Eta gaurkoan, zinema kontuak izanen ditugu, ostiraletan estreinaldi eguna izaten da, gaur apirilak 21 dugu eta hementxe dugu kolaboratzailea Arantza Iberra, zinema aditua, arratsalde honetan ongi etorri. Arratsaldeon zuri bai. Bueno, gaurkoan 6 filme izanen ditugu, ustuz, gutxo gara bera lehenago kontatu ditugun moduan, eta lehenengoan La Profesora izenekoa eta Txekia aldetik datorren filmea dugu. Bai, hau La Profesora esango dugu, bera Andereñoa Eromaixua da protagonista, eta oso pelikula ona ematen du niri, asko interesatzen zait ikustea, ze hau Andereñoa da alarguna eta bere gizona izan zen rango handiko ofiziala, ez? Orduan botere handia dauka, bloke sovietar 1800, gutxi gora bera, ez 1983an kokatua dago, Bratislavan, eta ikastetxe horretan bera maisua da oso ustelduta dago, korrupzio handia dauka. Lehenengoko gauza umei esaten diena da, bere gurasoak ze profesio ero zertan lan egiten duten, ez? Nahi du jakin, zertan lan egiten duten, segun zer behar duen bakoitzagatik, beraiei gurasoekin hitz egiteko, jakiteko zer atera alduen bakoitzetik, eta lortzen badu nota, altzatzeko umei. Orduan, da oso gogorra, ematen du historio xumea, baina barruan dauka hausnarketa oso sakona, bera Andereñoak, klaro, danak ez dira sartzen hor barruan. Komunismoa dago hor garaian, komunismoa dago, eta zuzendariak, Jan Rebekek, nahi du jarri komunismoa eta nazismoa bardin bezala, ez? Boterean daudenean idealak galtzen diren bezala, ez? Orduan, ume batzuk pairatzen dute gurasoak ez onartzea gauzak egitea Andereñoarentzako esango dugu, eta orduan hor bullying pixkat dago hor pelikulan, bera Andereñoak egiten duen gauzak umei oso gogorrak dira, manipulazio handia dago, eta, klaro, ume bat bere burua hiltzea, ez? Pentsatzen du, eta, drama bat da, drama politiko bat da, eta orduan gurasoak batzen dira ikastetxeko zuzendariarekin eskutuan, Andereñoa beste ikastetxe batera bidaltzeko. Baina, klaro, gurasoak ere batzuk daude barruan sartuta eta beldurra daukate, ze botere handia dauka horrek Andreak. Esan dizudan bezala alarguna da, ofizial rango handiko batena, eta orduan komunismo hor sartuta dago, eta klaro, batzuk nahi dute aurpegia emon, beste batzuk ez, eta hor dago pelikula, ez? Oso pelikula ona iristen zait, eta gero gainera, egonda Karlo Bibari jaialdian, berak aktoreak saria, maixuaren egiten du, Andereñoaren egiten duena, saria hartu du, Gijoneko jaialdian ere egon zan, eta, jaialdi askotan egon da, eta Gijonen sariak eduki ditu, eta iristen zait, bai, eta itxura ona dauka, eta oso gogorra izan behar da. Bai, egia esan gai asko, nazten dira pelikularen barruan. Bai, gainera gaur egun bullyingari buruz eta eskolako erasoei buruz eta gauzak eta ikusten direnak, hemen beste puntu bat da, ez? Beste garai batean. Beste garai batean, eta bera Andereñoak daukan indarra, ez? Eta zelan danak daudena. Eta iruzurra, korrupzioa, eta hor, klaro, gauza asko ikusten dira. Gauza asko ikusten dira, eta nik pentsatzen dut, pelikula hau oso interesgarria dela ikusteko. Bueno, bestalde batetik, Frantzia aldera joanen gara, La Alta Sociedad pelikularekin. Hori da. Bruno Dumont, El Pequeño Kinkins telesaila egin zuen, gero pelikula egin zuen. Hau zuzendaria oso bitxia da, pelikula oso bitxiak egiten ditu eta estilo oso berezia dauka, ez? Da komedia zentzugabekoa, surrealismoa, sarkastikoa, slapstick komedia bat da, 10 minutuka norbait jauzi egiten da, ez? Honek Chaplin eta bezala, beti komedia horrelako bat da. Eta, Frantziko iparralde batean gertatzen da, herri arrantzale batean,
oso, esango dugu, klase langileena, baina oporretara etortzen dira klase burgesak, familia burgesak, eta orduan klase sozialen arteko borrokak, ezberdintasunak ikusten dira hor, honek zuzendariak pixka bat barre egiten du danagatik, pixka bat izango dugu, eta hau familia klase sozial onakoa alaba maite mintzen da, askotan gertatzen da bezala, ez? Langileen klaseko mutilarekin, eta orduan, hemen, beraien arteko, esan da bezala, ezberdintasunak ikusten dira, baina bitartean, herrian, turistak desagertu egiten dira eta daude polizia bikote xelebreak, honek Gordo y el Flaco, Lodia eta Argala bezalakoak direnak, eta pertsonaiak oso arraroak dira, gero kolorea, argia eta argazkia da, Gustav Courbet margolarian inspiratua pixka bat, eta William Turnerren honek zeruak batzen direnak itsasoarekin, argazki oso zaindua, oso Cannes estrenatu zuen, zuzendariak, hau pelikula, eta Sevillako jaialdi Europarran saria hartu zuen filmak honek. Orduan, hau filma oso ezberdina eta berezia eta umore oso zentzugabekoa dauka, baina barruan dauka, esaten duen gauzak, eta gero, berak zuzendariak apropos egin duena da, aberatzak aktore ezagunak epini, eta langileen klasekoak oso ez ezagunak, ez? Adibidez, klase handian daude Juliette Binoche, eta Valeria Bruni esan genuen, beste saioan esan genuena, Locas de Alegría ikusi nuena pelikula, Valeria Bruni agertzen da hor, ahaztu egin zitzaidan esatea, Carla Bruni Sarkozy Andrearen aizta da. Eta hor bai egiten du hori, ez? Bi zatitan epintzen du, ez? Ez ezagunak eta oso ezagunak direnak, ez? Aktoreak. Eta orduan, hau pelikula nipa duka gogo ikusteko, ze ezberdina iristen zait, ezberdina, bai. Osongi. Beste alde batetik izen pixka bat zailagoa duen pelikula batekin aurrera eginen dugu, Stefan Zweig, nik bintzat ez dakit horrela esanen den. Adiós Europa, hemen pixka bat herrialde desberdinak, ez? Bai, Alemania daukagu, Austria eta Frantzia. Baina Austriak adibidez hau pelikula hautatu zuen aurkezteko Oskarretarako. Gero ezen egon, beraiek bostetan, baina Austriak aukeratu zuen, Espainian aukeratu zuten bezala Julieta, hau aukeratu zuten, ez? Aurkezteko ordezkatzen Austria. Maria Schrader da aktorea, baina hemen zuzendari bezala dago, hemen pelikula honetan zuzendari bezala dago, Alemaniarra da bera, eta biografikoa da pelikula. Hau Stefan Zweig idazlea, kazetaria, intelektual judua, joan zen atzerriratuta Brasilera, justo nazismoa etorri baino lehen, ihes egin zuen, Europa zegoenelako, nahiko etorkizun. Orduan joan zen Brasilera atzerriratuta, baina, jendeak hor garaian pentsatzen zuten kakatiak, oldarra izan zela, kritika asko uki zuen, ze, ez zuenelako kondenatzen esango dugu, gaitzatzen nazismoa, berak ihes egin zuen, eta hor ikusten daude lau pasarte eta epilogo bat, pelikulan. Ikusten da bere bizitza zelan sufritzen duen asko bere Europa desagertzen ari delako, eta azkenean bere burua hil zuen, 1992an Petropolisen, Brasilen, berak eta beren bigarren emazteak. Mundu gerra bukatu baino lehen, ez? Bai, justo kasualidadea, ezin izan zuen presioa eta bere Europa ikustea zelan zegoen desagertzen, eta orduan pelikula biografikoa da. Eta, honepe bai dauka bere publikoa, ez? Biografikoa da, batzuk pelikula horrelakoak adibidez ezaile gustatzen igual direlako oso dokumental estilokoak, ez? Baina informazio gehiei, eta hemen, zaten dizuan bezala, ez dago bere bizitza osoa. Zuzendaria 5 pasarte hartu ditu, eta gero epilogo bat laburpen bat bezala, ez? Osongi, Arantza.
Bestalde, A Fondo pelikula dugu laugarren lekuan, eta hau ere frantsesa. Bai, frantsesak ikusten duzun bezala, arrakasta handia daukat, ezta? Bai, esan azken aldian. Hori, bai, asko egoten dira. Gainera, komedia oso arrakasta handia da ukitzen Frantzian, eta hau, lehen esan duguna komedia bada, bueno, hau da komedia soro. Bai dela komedia, baina, honek kritika normalian ez dute ukitzen onak. Ze komedia soroak direnak eta jendeak esaten dut, soro egi eta txorra da, ez, txorakeri gehi egite hori. Ni pentsatzen dut, barre eragitea jendeari zailagoa dela, negar egitea baino. Ze errezagoa da. Zailagoa da, ezta? Bai, ni pentsatzen dut, nik adibidez, idazten dut gidoiak eta horitan, normalean oso zaila egiten zait barre eragitea. Orduan, ni ez dut pentsatzen horrelako erreza izan beharko zela komedia bat ikusten denean, txarra da eta listo, ez. Komediak ere behar dira, eta oso zaila da komedia bat egitea. Orduan, hemen, A Fondo, Nicolas Beramonen zuzendaria beran pelikula honetan, speed pelikula bezalakoa da, baina komedian. Furgoneta batean familia bat sartzen da, Jose García aktorea da bera aita esango dugu, Andrea, eta bi umekin joaten dira oporretara, eta bere aitita esango dugu, sartzen da barruan, furgoneta barruan, gero neska gazte bat topatzen dute bere aitarekin dagoela hor, kriston nazte porrazte bat dago, baina zer gertatzen da, kotxean doaz oporretara, danak, eta hori abiadura kontrola 130ean daukate, da egiten da hor trabatu. Da ezin dute, Renato. Orduan 130ean joan behar dira denpora guztian, eta, klaro, gertatzen diren gauza guztiak, polizia bereien atzetik, bestea, baina dana da kotxaren barruan, baina dana da oso disparate totala, soro da pelikula. Orduan, hombre, batzuk barren golte batzuk ez, ni pentsatzen dut, barren nahi dutenak egin, hemen daukate, ez? No bezala, aktoreak oso ona dira, montaketa harina dauka, montaketa oso harina dauka, eta niri iristen zait ondo egindako pelikula dela, baina, klaro, egongo dira batzuk izango duena, ratxo, ez? Ratxo horra da, ez batzuk barra egingo dutenak eta listo. Ezin zaio oneri egon sakona eta gauza, hau dago eginda entretenitzeko eta listo. Eta horretarako ere balio du zinema. Claro. Gero interneta, bideoklipa eta telebistaren airea dauka. Zuzendariak saiatu da, orain aktualitatean gaudenetik, saiatu da egiten bideoklip estiloko zerbait, ez? Oso harina, baina kotxe barruan denpora guztien bai, egiteko zaila da, Bai, zaila da, ez? Horre testu inguru batetik atera gabe pelikula oso bat grabatzaren. Oso bat, hori da. Oso ongi, Espainialdean ere 10 pelikula estreinatuko dute gaur. Hori da. Egin du. Esteban Crespo zuzendaria, da, lehengoko filma egiten duena, film luzea, ze film labur asko egin zuen, harinago. Film labur bat dauka, Oskarretarako hautatua eta egon zena bai, eta Goiako saria irabazi zuena, orduan, berak dauka aukera handiak egiteko, ze normalean, Oskarretarako hautatzen bada zaituzte, oso zaila izaten da, eta bera, aquel no era yo, film laburrarekin, heldu zen horretara, eta hau bere lehengoko filma da, bere film labur batean oinarrituta, 10. Normalean, badakizu honek nerabeen, esango dugu historioak eta maitasunako 17-18 urteko mutil neska bat dira, maite mintzen direla, esaten da, maite mintzen dira, ez, ikusten da zela maite mintzen, hemen da alderantziz, hemen azten da, biak sora, sexua, esan nahi dut esan oso goian daude, dependentzia asko daukate bata besteari, ezin dute alkarrekin egon gabe egon. Bai, orduan daude oso, azten da horrela, baina, klaro, gero doa alderantziz gauza, hemen ikusten da alderantziz, ez? Gero derrama bat egiten da hemen, ez? Zelan azten diren biak oso zoratuta, maite minduta, beti denpora guztian, baina, klaro, beti dago bat, beste baino, gehiago, zeloak eta orduan, hasieran ikusten dana argiak eta kolorean argazki esango dugu oso argia eta zuri asko eta pixka bat esango dugu politagoa, gero iluntzen joaten da, ez, pelikula. Iluntzen, ze, klaro, beran eskaz dago horren beste maite minduta, gero, eta orduan hor dago, ez, pelikula. Ematen duena izan behar dela nerabeen pelikula bat esango dugu, oso dramatiko punto eta gogorra dauka. Hau egon zen Malagan,
Malagako jaialdian, sail ofizialean egon zen gainera, eta, eukizuen bere nahi duzan kritika onak eta txarrak, biak, baina... Denetarik pixka. Bai, baina ez da bakarrik nera behentzako, baizik eta edo zeinek pasaduena horrelako zerbait, gogorarazteko ondo tortzen da, ez? Oso ongi, eta bukatzeko 6. postuan, seigarren hautatu dugu ez kritika kontuen gatik. John Wick, Pacto de Sangre, hau estatu batuetatik dator. Bai, arraroa da, estatu batuetatik bat bakarrik. Bai, egia esan, bai. Ze normalean beti izaten dira danak estatu batuetakoak, eta besteak oso zailak izaten dira. Europatik igual gutxiago, ez? Bai, mena alderantziz gertatu da, ez? Gaurkoan ezberdin Txat Estalezki zuzendariak honek egin zuen lehenengoa John Wick, hau bigarren zatia da, baina Espainian ezen estreinatu John Wick lehenengoa. Ezen estreinatu, eta hori akzioko pelikula bat zela, eta moten duena estatu batuetik datorenak danak heltzen direla, baina honek ez zuen euki horrelako sortea, eta ezen heldu Espainiara. Baina gero apurka bat Netflixen eta leku askotan egon zen, eta orduan dirua lortu zuenetik asko, egin zuten bigarren zatia hau, ez? Keanu Reeves dago hemen, niri beste gustatzen zait Keanu Reeves, eta hemen dago Keanu Reeves berak lehenengoko pelikula esan ziotenean egiteko, berak hartu zuen gidoi guztia eta berak nahi zuen aldatuan beste gauza, berak aldatu zuen beste gauza, emozion bila huelta, eta hartu zuen Matrixeko bigarren unitateko akzioa egiten zuten bi zuzendariak hartu zituen pelikula hau egiteko, berak esan zuen zeinek zuzendu behar zuen eta zeinek egin behar zuen, eta berak egin zuen hori. Bera pixka eta gintzen, ez? Bai, ze bera badakizu. Indar handia dauka aktore bezala, baina akzioa azken urtetan ez da bere fuertea esango dugu, eta nahi zuen gauzak ganoraz egin, eta orduan jendeari asko gustatu zitzaion. Zelan dago hemen Keanu Reeves, gero Ruby Rose, Orange is the New Black, ez telesailekoa, Ruby Rose, Common rapero agertzen dabe bai hemen pelikulan, eta beste bat agertzen dana, eta horregatik gustatuko litzaidakena hitz egitea da Lawrence Fishburne. Orduan daukagu Lawrence Fishburne, Keanu Reeves, eta honek zuzendariak esaten dituenak Matrixen egon zirenak akzioa egiten bakarrik, Ze Matrixeko zuzendariak dira Wachowski lehena anaiak zirenak, eta orain aizpak, direnak. Orduan, pelikula ondo etortzen zait, ze Matrix niri asko gustatu zitzaidan, eta, gogorazteko. Zerikusirik? Ez dauka zerikusirik ez zeu ez Matrixekin, ze badakizu Matrix oso filosofia sakona eta handia izan zuela. Akzio asko, honek daukana zerikusia da akzioan bakarrik. Akzioa Matrix bertan egin zenean, esan dugun bezala, gutxora bera, mila batzean da... Ja, urte esente. Bai, 89, 88, hor zehar egin zen, eta orduan izan zen lehenengoko bidar Matrixen akzioa pixka bat ezberdina zena, oso esena onak izan zituen, baina niri gustatu zitzaidan bai filosofia Matrixena, ez? Eta hemen, ni pentsatzen dut berak nahi zuela, ez? Apropos, hartu Lawrence Fishburne bai, ez? Bera, eta gero beraiek akziokoak jendeari gogorarazteko, ez? Pixka bat Matrixen puntua, ez? Eta orduan, klaro, jende guztiak ikusten duenean Lawrence Fishburne, bera, eta Keanu biak, ez? Bata bestearen aurka esaten dugun bezala, hemen kasuan nahi duten zen, gogorarazten dizu Matrixen gustatzen zaizuna Morfeo eta Neo, ez? Hori... Lehen epatu duguna, ez? Adibidez Matrix bezalako pelikulek eta eskatzen dizute pixka bat, niri behintzat behin baino gehiagotan ikusi beharra ongi ulertu ahal izateko. Claro. Ez que ni gainera, nirian beste gustatu zitzaidan. Eta agian ikusten duzun aldiro zerbait berria ere. Zerbait berria, ez? Deskubritzen duzu, ze nire adibidez Matrix ikusi nuenean, niri asko gustatu zitzaidan eta zer hartuko nuen pasia urdina, pasia gorria, ez? Claro, batekin realitatea ikusten duzu, baina realitatea igual ez da ona. Eta bestearekin, zaude zeure munduan, zein jarraitzen duzu betiko bezala, baina ez dakizu realitatea zer den, ez? Orduan jende asko pelikula ikusi zuenean Matrixena esaten zuen, ez? Zu zer hartuko zenuen? Urdina ero gorria, ez? Eta gero, ezke hain ondo dauen Trinity, Morfeo, gero zer ikusi handia dauka, azten bazara ondo pentsatzen, zer ikusi handia dauka Matrixek gaur egun avatarrak interneten, baten barruan sartzen direnak, honek
bideo-jokoak daudenak avatarrekin, zuk sortzen duzu beste pertsonai bat, nahi duzu izan aberatza, ez dakize, badakize, ero zu nahi baduzu neska izan behar mutila izan eta ez dakize, ero abeslaria. Eitzen dute beran pertsonai, fikzioko pertsonai bat asmatu eta bizitira beste hor pertsonaian sartuta, ez? Da hemen Matrixen ikusten da hori baina sakon egin da, berez bizitza osoa dela Matrix bat, ez? Dana faltsua dela, ez? Eta esango duguan bizi direnean nabez, ez? Txarrakin eta dela oso, ez? Eskasa eta txarra eta, bueno, orduan Matrix dauka zer ikusi handia gaur eguneko gauzakin, bai? Ez? Oso, bai, egia zen bai. Bukatzeko, pasaden, duela 2 aste, uste dute izan ginela azkeneko aldiz, eta aipatu zenigun Your Name pelikulari ikusteko asmoa bazen nuela, japoniarra, ez? Bai, japoniarra. Ikusteko aukera izan duzu, zer iruditu zaizu? Bai, azkenean, lehengoko gauza esan izan bezala, nahi nuen ikusi hori pelikula, ze anime pelikula hau errakastan handia izan du Japon osoan, eta joan nintzen ikustera Itaroa, ez? Eta asko gustatu zitzaidan, dauka sentsibilitate handia, historia polita da, oso zaila da jarraitzea, ez da batere erreza. Ze dauka flashback asko, atzera aurrera, denporak eta asko aldatzen dira, derrepente. Batean igual dago bizik, beste batean ez dago bizik, gauzak aldatu egiten dira, denporaren oso zaila egiten da batzutan jarraitzea batez ere, baina gero amaitzen denean lotu egiten duzu dana, esaten duzu, klaro, hau horregatik gertatu da bezala. Gustatu zitzaidan asko, hori bai, batzuk adibidez, gaztetxoak ni pentsatzen dut joan zirela ikustera beste zerbait. Eta espera ez zuten zerbait. Bai, entzuten nuen barreak eta jendea, gehiago kanpora aterata, pelikulatik kanpora, eta esaten duzu baina. Zetako etortzen dira pelikula hau guztera espadakete zerrei buruz dan, ez? Esan nahi dut, batzuk joaten dira pentsatzen akzioa dela dana, akzioa eta borrokak eta, klaro, pixka bat azten badira gauza sakonagoak ikusten, aspertu egiten dira, eta orduan, zu zaude entzuten eta ezin duzu, ez? Ez daztatu, esaten da, zaborea, ez? Nahi duzun bezala. Bestelan pelikula asko gustatu zitzaidan, Osongi. Estreinatuko diren hauetatik, baduzu baten bat buruan? Bai. Aber, igartzen duzun, zein? Ze pentsatzen duzu nahi dela ikusi lehen? Pues ez dakit, egia zen duzakit. La profesora nahi dut ikusi lehen, bai. Eta alta sociedade bai, komedia eta drama esango dugu, ez? Baina lehenengo la profesora, ez dakit zergatik iristen zait, gaia oso ona, sakona eta gogorra, bai, baina oso ondo eginda ematen du dagoela. Eta gero alta sociedade bai nahi dut, baina dalako oso artistikoa eta ezberdina, ez? Horre biak nahi ditut ikusi. Kontatuko guztu beste batean. Bitartean 1000 esker eta ondizan. Vale.